musika entzungo dugu. Bai, hau guztia baretzeko, zer hobeto, musika. Eta horretarako zer daukagun hemen, Boogie Band taldea. Hauek errenteriakoak dira, eta bosgarren diskoak kaleratu dute, eta ona etorri dira, gure saiora, eta horrekin hitz egingo dugu. 10 años después, honelaxe du izena diskoak, alegia 10 urte igaro direlako. Zer moduz, Alex, arratsaldeon, ongi etorri. Bueno, 10 urte igaro dira, beste disko bat ere daukat, hau aurrekoa dela uste dut, ezta? 10 urte hauetan, ibilbide luzea, 5 disko kaleratu duzu, zer ritmoa dara mazuen, 2 urteko disko bat. Nola egiten duzu, nola lortzen duzu? Grabatu, egin, urren urtean, hori egundoko ritmoa da, guztiak ez dute lortzen 2 urtetik behin diskoak kaleratzen. Ez da profesional goi-mailakoek ere ez? Baina, asko gustatzen zaigu hau, eta orduan horregatik egiten du lan asko eta... Rock doinuak hartzen dituzue oinarri moduan, baina rock doinuen barruan estilo ezberdinak joratzen dituzue eta guztiak gustartu, ez? Punk rockari erreferentzia egiten diozue, Estatu Batuetako hegoaldeko 70ko hamarkadako rock hori ere aintzat hartzen duzue. Nola gustartzen duzu guztia? Stoner doinuak ere bai dituzuela? Bueno, beti esaten dute hori stoner eta baina guri ez zaigu gustatzen hori esatea. Bakoitzak igual bere gauza, bakoitzak etortzen du alde batetik eta orduan ailegatzen gara lokalera. Bakoitzak bere gustuak ditu, ez? Eta gero denon artean egiten dugu abestiak eta bakoitzak bere puntuarena jartzen dute eta hori ateratzen da. Bosgarren disko izateaz gain eta 11 kontzertu emateaz gain, lehiaketan hartu duzue parte eta sariak ere eskuratu duzue, beraz, zuen ibilbidea sariz beterik ere badago. Bueno, azken aurrekoa, Murtzian irabazitako konkurtso bat izan zen, eta orain irabazi dugu, orain dela 5 hilabete beste konkurtso bat Madrilen, eta iraian aterako dugu beste diska berri bat. Irailerako beste diska bat, 6. diska bat. Denborarik ere ez diguzte ematen. Konturatu zara, 5. aurkezten ari gara, eta dagoeneko 6. prest. Ez dakit, ensaioetan aritzeko eta barze, ez zareta hemendik bizi, ez da uste dut, tamales esan dezakegu edo, musikari ez zaretelako, nola eramaten duzue, hau da, 10 urteetan, beste tokitan lan egingo duzue, ikasketak eta bar, gero ensaiatzeko lan egiteko nola lortzen da hori? Jende ezberdina egon da taldean, eta azkenean gelditu gara lehen laukotean ginen, eta orain gelditu gara 3kote bezala, eta ondo. Bakoitzak badaki zer egin behar duen ze ordutan geratzen gera lokalean, eta llegatzen dira, eta ez dago problemik ordurako, ez dago problemik. Esan hori da, rock taldeetan, naiz eta diskoak ona izan, benetan indarra eukitzen dutela zuzenekoetan. Zuen kasu ere hala da? Bai, beti esaten dute hori, disketan ez da gauza hori transmititzen hori da, kontzertuetan beste gauza bat ikusten duzu. Azkenean da musika eta espektakulo eta... Egiten duzu ere espektakuloa? Bueno, espektakulo. Edo jantziekin, edo zer? Ez, baina, da pixkat, hori, bizitzea gauza eta hori, disketan ez duzu ikusten. Ondorengo kontzertuan nun eskainiko duzu, Bihar, Bukowski. Bihar bertan? Bukowski Donostian dago, ezta? Gian? Joni Kaplanekin, Kaliforniarra, eta gero hurrengo astean, Gasteizen, berarekin berriz, hilabete honetan daukagu... Dena beteta. Bihar bertan orduan jakin, Donostian izango direla, Bukowskin, datorren astean, Gasteizen, eta euren 5. disko hemen, 6. aia prestatzen ari dira, 10 años después, Boogie Band, eta gaurzik bakarrik abestuko duzu, naiz eta hor kamaren atzean euren taldekideak dauden hor bera babesten, beraz, nahi duzunean. Eskerrik asko. Arranca el miedo de tu ser, 1000 puertas para no pasar, algo prohibido no puedes ver.
pienses que redimirá. Yo te quiero pero no te voy a perdonar jamás. Estoy seguro al 100% que te veré caer y perder mi infierno terrenal. Son muchas cuentas que saldar, algo que nunca sucederá. Un frío de nuevo recorrerá tu cuerpo dentro de tu paz, pero no se va la angustia dentro de tu paz. No, no, no se irá, ni pienses que redimirá. Yo te quiero pero no te voy a perdonar jamás. Estoy seguro al 100% que te veré caer y perder mi infierno terrenal. No, no te voy a perdonar. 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 Yo te quiero pero no te voy a perdonar jamás. Estoy seguro al 100% que te veré caer y perder. Entonces ya verás que no acabarás de arder mi infierno terrenal. Hor izan dugu, Alezen Eskerrik asko, ahotsa, Alex. Bugi Bugi Band Band. taldeko ahotsa eta gitarra, Jose gozoa den mendekua, nola Uf, kantatu du hor bai, mendekuari buruz letra kantua. latza, No te voy a perdonar, doinu ez zaitut barkatu. gozoa, baina letra gogor samarra. Abesti honek no te voy a behind perdonar. después, euren azken diskoa beraz, salgai, eta esan moduan bihar Bukouskin, eta Domekan ez, datorren astean, Gasteizen izango dira. Ederto, ba, zorte hone, Bugi Band taldekide guztiei.